Kaixo, bueno, 12. denboraldia bukatu zaigu, eta gure pertsonaiak basakabitik joan dira. Baina nik uste dut aurten gauza asko gertatu zaizkiela, eta horregatik gutako batzuk gure pertsonaiei buruzko zehaztasun batzuk kontatuko dizkizuegu. Beraz, aurrera bideoa. Aurten, denboraldia hasieran esan nuen bezala, denok edo gehienok sekretutxo batekin aiatu ginen basakabira, eta Bosko etzen gutxiago. Bosko aurten pobre iritsi zen basakabira. Dirurik gabe, bere aita arriskuan eta sekretu hori gordetzen. Baina, beti bezala, bere haundikeriarekin eta bere pijo itxura mantenduz. Baina badakigu hori, ez zela egia. Nik uste dut Boskok aurten izan duen konfliktu edo arazo nagusia, izan dela bere bizitza guztian kazgora jarri dela. Bere aitak egin duen zerbaitengatik, bere lagunak galdu ditu, bere bizitza guztian kazgora jarri da, institutuz aldatu beharra dauka, eta bakarrik sentitzen da galduta. Berari erakutsi dizkioten printzipio eta balio guztiak urratu ditu bere aitak, eta ez daki norden munduan eta nola jokatu behar duen. Bere inguruan duen jende berri horrekin enkajatzen saiatzeko, aldatu egiten da. Bosko aldatu egin da, bai, asko, nik uste dut. Naiz eta berekoi itxura horretan jarraitzen duen, nik uste dut bere defentsa mekanismoa dela, munduari berak bakarrik aurre egiten ikasten saiatu dela, naiz eta ez duen lortu, eta Oianek ondo egin du bere ondoan egia guztia aurpegira eta berari zuzenean esaten, hartzen ari zen erabakiak ez zirela zuzenak esaten, eta itxurakeria guzti horiek ez ziotela inolako mesederik egingo eta bide honetik ez zutela eramango. Baina asko ikasi du. Aurtengo denboraldian interpretatzeko gauzarik zaiena nik uste dut izan dela Boskoren izaera desberdin horiek uztartzea. Alde batetik sekretua gordetzen duen Bosko, baina pijo itxura duen Bosko hori, gero sekretua agerian gelditzen denean eta bere bizitza guztian kazgora jartzen ari dela mundu guztiak dakienean, hor erabat galduta ikusten dugun Bosko hori, gero bere izaera guztiz aldatuta enkajatzen saiatzeko Bos bihurtzen, eta gero berriro bere errealitate berrira egokitzen saiatzen den Bosko hori, lau pertsonalitate guzti horiek uztartzea eta errodaian zehar nahastuta interpretatu beharra izatea oso zaila izan da egia esan. Hori da zailena, baina nik uste dut negarregitea izan dela zailena. Boskoren emozionaltasun hori agerian uztea, bere jarrera histrioniko horretatik hasita zailena hori izan dela uste dut. Nik aurten Boskorekin asko ikasi dut. Nik uste dut aurrean suertatzen zaion arazo bakoitzari aurre egiteko indar hori ateratzea askotan oso zaila izaten da, eta nik uste dut Boskok Oiane ondoan izan da asko lortu duela, eta bere kabuz ere sekulako indarra izan beharra izan duela, eta aurten handerri hori oso ondo etorri zaio, beraz. Nik uste dut hori izan dela nire aurtengo ikasketa handienetako bat. Nik uste dut aurten bere aurpegi asko ezagutu ditugula, baina hala ere, oraindik gehiago emateko duela, beraz, ea zer gertatzen den. Agur. Karla, denboraldi hasieran gorroto asko zeukan barruan. Azkeneko ataletan konturatzen gea eta jakiten dugu, bai Maitanerekiko eta baita ere bere familiarekiko sentimendu konplikatuak ditu. Bera txikitatik oso bakartia sentitu da, horrek lapurtzera eta eraman zion. Momentu batez pentsatzen du Maitaneren erruz bere bizitza pikutara joan dela, eta horregatik pentsatzen du joan behar dela beraren gana basakabira izorretzera. Bai, Karla asko aldatu da denboraldi honetan. Lehenengo aldiz jaso ditu bai maitasuna, babesa, arreta, eta hori guztiontzat oso garrantzitsua da maite dugun jendea inguruan edukitzea. Horrek klik bat egiten dio eta hori ikasten du bere hankasatzeak nolabait konpondu behar dituela. Konpontzen saiatzen da eta dena zerotik berriro hasten saiatzen da. Eta nik uste gutxi gora bera lutzen du. Nik jakin nuenean kuskusero nintzela, eta denboraldi hasierako kapitulu guztiak grabatu behar genituenean,
nik esaten nuen, ze puntura arte interpretatu dezaket kuskusero banitz bezala. Eta noski, interpretatu behar nuen, inola ere ez banitz bezala, alaxe egingo zuelako ere Karlak. Baina bai, hori graziosoa izan zen egia esan egiteko. Inguruko babesik gabeko pertsonaia bat interpretatzeak, nire inguruko jendea gehiago estimatzea eragin dit. Egia esan, asko eskertzen dut nire jendia eta maite duan jendia, hemen aurkitu dudan lantaldea, benetan oso zorionekoa sentitzen naiz egia esan. Gainera, uste dut Karla pertsonaiaren puntu oso polita eta indartsu bat dela, bere hankasartzeak onartzen dituela eta ez dituela gutxiesten, baizik eta onartu eta markamen askatu eta hori ere oso irakaspen baliotsua da. Nik uste dut, heltzen da Basakabira roke bat oso itxia, oso beldurtia, bestenganako distantzia hori mantentzen duena, ez hasieran kostatzen zaio lagunak egitea, jendea ezagutzea, baina lehenengo atalean ja kuskusero bere sekretuak erakusten ditu hor, Pintxoren historia guztiarekin, eta behartuta ikusten da horri aurre egitera, eta nik uste dut horrek lagundu ziola asko jendearekiko zeukan beldur hori apurtzera eta aurre egitera. Bat izan da, abesteko gogo hori erakustea, zailtasunak dituela ikustea eta aurre egitea. Eta bide horretan topatzea, bere lagun mina Azpik izugarri lagundu diola partiturak ikastera, guztia prestatzera eta bere beldur horiei aurre egitera. Eta gero bai, abesbatza barruan, Izarrekin topo egiten duela eta Izarrek ateratzen duela rockeren onena abesbatzan eta benetan nik uste dut garrantzitsua sentitu dela roke. Bigarrena nola ez dislexia, ez? Dislexia eta dislexiaren inguruan dagoen kontu guztia, nik uste dut izan dela roke gehien markatu duen gauza. Rokek basekien arazoren bat zeukala, nik uste dut lotzen zuela, hori, ez dakit irakurtzen, eta ezingo dut inoiz irakurri, ez? Arazok dauzkat eta ergela naiz eta ezin dut ezer egin, baina Maitanek eta Garazik izena jartzen diotenean, Azpi kontatzen dionean badakila, orain dela hilabete batzuk eta denbora bat, eta roke lanean jartzen denean benetan hori aurre egiteko, nik uste dut ikusten dela rockek dakan insistentzia eta konstantzia hori gauzekiko, ez? Gauzak egiteko gogoa eta gauzak ateratzeko gogoa. Eta rockek gogoa zeukan erakusteko munduari balio zuena eta irakurtzeko gaizela eta amaitu dau denboraldia liburuak eta liburuak irakurtzen. Osea, badakigu hori pixkat idilikoa dela, ez? Baina nik uste dut jasotzen dela progresio hori eta bereziki rockeren gogo guzti horrek ematen daben emaitza dela liburu bat irakurtzeko gai izatea. Berandako dela mundu izugarria. Eta nik uste dut azkenengua da Azpirekin daukan harremana, ez? Heltzen da Basakabira, Azpin oso izkutatuta, oso babestuta, heltzen dira zentro batetik eta beraien egunerokotasun horretatik dira erregeak, ez? Azpi da zentruko erregina hor bere hacker sistema guztiarekin eta roke oso gustora bizi da berarekin, baina heltzen da Basakabira eta Azpi bere kontuetan sartzen da, hor ganbaran sartzen da, izkutatzen da eta roke bakarrik ikusten da Basakabi horretan. Beti dauka bere Azpiren laguntza eta bere Azpiren laguntasun hori, baina roke bakarrik dago Basakabin, orduan nik uste dut ikasten dauela bebai bakarrik egotera, ikasten du jende berria ezagutzera, lagunak egitera, jendea maitatzera, eta berezik ikustera bera bakarrik ere bere ibilbidea egin dezakela. Egon dira pare bat estena boga-boga horiek abesten hasieran, eta niretzat gogorra izan zen, ez azkenian, nahiko komiko geratzen zen, ez? Nun taldiak abesten dau, minimamente ondo, eta rockek ezin dau jarraitu abestia orduan. Egia da nahiko komikoa esala grabatzeko, barre hori benetazkoa zen eta generatzen zen, baina nik barrutik benetan rockek sentitzen nuen, ez? Dala, jende guztia zuri begira dago, jende guztia ikusten ari da, ezabilela ondo egiten, ez? Eta zailtasunak dituzula, eta gainera zuretzat garrantzitsua dela egitea, ez? Orduan, saia zen guzti hori sekuentzia bat motz baten jasotzea, ez? Nola erakutsi
gogoa daukadala besteko, baina ezin dudala abestu, baina benetan inporta zaidala, baina gainera mutil gogor bat naizela, ze besteekiko indarra daukat eta handia naiz, eta gainera ez da notatu behar, zailtasun hori daukazula eta benetan arazoa daukazula. Orduan niretzat zaila izan zen, eta beti errespetu zindot dislexian kontu guztia, eta nik uste dut emaitza politatera dela eta ondo reflejatu dela egunerokotasun hori ez, dislexia daukan jendeak sufritzen duena, baina niretzat erronka oso potolo bat izan zen dislexiaren agerraldi guztiak interpretazioan integratzea eta bereziki naturaltasun horretatik eta rockeren pertsonalidadetik egitea. Bakarrik ikusten zarenean eta zure beldur guzti aurre egin behar diozuenean, ez dakazula aukera gehiago egin baino. Hartu eta landu eta ikasi eta irakurri eta behin da berriz oker egin eta ondo egin, lortu arte jarraitu behar duzula eta nik hori ikasi dut benetan, rockek hori erakutsi dit. Naiz eta abilezia horiek ez izan eta zailtasun pilo bat eta oztopo asko eduki bidean, jarraitu egin behar dela, hori erakutsi dit rockek. Espero dut gure hausnarketak gozatu dituzuela eta gure pertsonaiak pixkat gehiago ezagutzeko aukera izan duzuela bideo honekin. Benetan, bihotzez muxu bat hemendik.